Santa Cecilia egunean musikari guztiak eta baita herriare kalera irten zarete, zer da musika eskolarentzat, zer esan nahi du gaurko eguna? Musika eskolako ikasle guztiek parte hartzeko eguna da, eta gure jaia izanik denentzako festa handi bat. Gure Loatzo musika eskolan hiruran dauden ikasle guztiek atakoia, eta gero kantu jirako talde bate bai atakoa kantatzen. Musika asko ematen da hiruran? Hiruran bai, ikasle asko daude, bai, eta gaina parte hartzeute, bai ikasiek, gurasuek ere bai. Eta Santa Cecilia egun hau badakite zer den ja ulertzen dute, ospatzen dute beraiek ere? Bai, nik uste beraiek txikitatik gaindean musikari senditzen diela, eta bai, parte hartzeute eta ulertzeute. Hemen goain ingo dugu dantza bat eta kantu jirako kanta bat, geho jongo geha kale jiran trikitilarik eta txistularik alaituz, Labaderoko plaza, eta eroan beste kanta batzuk eta gero berriz kale jiran plaza, herriko plaza. Eta han berriz, kanta guztik ingoiteu eta gero txokolatea baratuko zaie, ume guztiri. Bueno, zer da zuretza gaurko eguna? Ez dakit, musikarik elkartzen joan eguna eta. Eta gogokin ospatzen duzue? Bai. Eta zuentzat, badakizue gaurko eguna zer den? Bai. Gustatzen zaizue? Bai. Zu musikari sentitzen zara? Bai. Eta gaurko eguna nola ospatzen duzu? Jotzen. Urteroko gauza da, loatzokin alkarrekin zehatzen dugu, antolatzen dugu, eta animatu egin behar da. Pixkata kantatuko dugu, eta bai. Hemen musikari asko dago herrian? Bai, asko gainea. Ume jende hau asko animatzen da, bai. Ikusten dugu gainentzokak ere animatu zaretela papera eskuan, abesti batzuk kantatzera, herriaren babesa ona izan da? Bai, oso ona, jubilatuke animatu die, eta gure bai, eta animo.